Kaixo, Jugatz Menikanaz, formazio teknikaria eta desgaitasunak dituzten pertsonei enplegua lortzen laguntzea da nire bokazioa. Desgaitasunak dituzten pertsona profesional askok ezin dute enplegua lortu. Hau ez da gertatzen lana egiteko ahalmena ez dutelako, askotan lanpostuak egokituta ez daudelako baizik. Horregaitik, desgaitasunak dituzten pertsonen lan egiteko eskubidea sustatzen dugu. Lantegi batuaken, pertsonen gaitasunetara moldatzen ditugu zereginak eta prozesuak, zerbitzuen kalitatea eta kudeaketa arduratsua gure lehentasuna baitira. Enplegagarritasuna erraztea eta desgaitasunak dituzten beste pertsonen autonomia sustatzea da gure helburua. Horregaitik, gure formakuntza prozesuak garatzen ditugu, egokitzapen teknologikoak ezarriz eta teknologia berrietarako sarbideak erraztuz. Hauek, erabilerraztasunan, ergonomian eta formakuntzan oso berrikuntza handiak dira. Gure enplegu lagundua programaren bidez, enpresei laguntzen diegu desgaitasunak dituzten pertsonen kontratazioan, legeria arloan, hautaketan, formakuntza eta prestakuntza prozesuak erabat definiturik ditugu, geure egunerokotasunaren parte bait dira. Lana, gaitasun desberdinetara egokitzen bada, inolako arazorik gabe eta eraginkortasun osoz egin daitekelaren eredu gara. Asko harrotzen abiakiteak gure ahaleginei esker desgaitasuna daukaten pertsonen garapen soziolaborala ahalbidetzen ari garela. 100% gai gara.